Elkarren artean antzik ez duten bide honetz daude. Erdigune dotorean, apenas igarri dezake bizitariak, hiriak pasaden urtetik ona bizi duen gerra egoera. Partion etorbidetik paseatzen doazen herritarrek, edo merkatuan erosketak egiten dabitzanek, lasaitasun sentsazioa ematen diote hiriari. Erdigunetik irten eta iparraldeko auzoetara joan da aurkitzen dugu beste hiria. Gerrak suntxitutakoa, tristea eta iluna. Oktoberskin gaude, Donetskeko aireportutik kilometro bakarrera. Iazko udan eta urtengo neguan, Ukrainarre jomuga izan duten langile auzo honetan. Bertako ospitalera joan gara, bombek berau zigortu dutela esan baitigute. Bertako langileek ongitorria eman, eta Ukrainar bombek kaltetutako instalazioetara pasatzeko gonbita egin digute. Lehen geldialdia ebakuntza gelan egiten dugu. Ospitaleko zirujo buruak esaten digunez, oso egoera eskasean dute ospitalea, eta material aldetik larri dabiltza. Повреждены стекла, повреждена кровля во многих местах, повреждено оборудование, но мы... Aurrera jarretzen dugu, eta aireportutik datozen bomba hotzen artean, ospitaleatze aldean dagoen aurren pabeioira iristen gara. Hau ere kaltetuta dago, teilatu zati bat falta zaio, eta barruan bertako erizainak besterik ez ditugu aurkitu. Bombardaketek ospitalea suntxitu zuten arren, lanera etortzeko erabakia hartu zutela esan digute. Joan aurretik, anabasa hau sortu zuten graz zuziri Ukrainarren hondakinak erakusten dizkigute. Gure inguruan erortzen diren obusetatik iesi erdigunera bueltan goaz. Bidean, Ukrainarrak hemendik pasako ez direla gogoratzen digunik ere bada. No pasará. Ya, честное слово, ja. 2012ko Eurokoparako zabaldu zuten Donetskeko tren geltokitik pasata, hiri erdigunerako bidea hartzen dugu berriz. Hemen lasaitasunaren eta ondamendiaren arteko mugan aurkitzen dugu Donetskeko udal museoa. Erdigunetik gertu egon arren museoa jota dago. Iazko abuztuan 5 egunez jarraian bombardeatu zuten Ukrainarrek museoa. Diotenez, barruan hiriaren kontra botatako arma ilegalak erakusten zirelako. Jakinminez, barrura sartu eta arma hauek ikusi ditugu. Uragan, graz eta smertz motako kluster bombak ikus daitezke bertan. Erdigunera bueltan, apenas aurkitzen ditugu onbena arrastrorik. Bombardeketen bildurrik ez dute hemengoek, eta hori nabari da. Azken asteetan, Donbasen entzuten diren gurudan borrek baina, adi egoteko esaten diete bertako herritarrei. Noiz arte irango ote du lasaitasun honek? Erantzuna itxaroten, bere bizitza aurrera eraman nahirik jarretuko dute bitan zatitutako hiri honetako herritarrek.